Kanpainaren azken txanpan gaude eta ordu gutxi geratzen dira bozka emateko. Lehenik eta behin akaso begiratu beharko genuke azken 15 egun hauei. Herriz herri ibili gara, jende asko ibili da, jende asko bere ilusioa, bere indarra, bere babesa eman digu eta lan handia egin du herriz herri guk ekitaldiak egin ahal izateko. Beraz, lehenik eta behin jende guzti horri eskerrik beroenak eman, egin duten lanarengatik eta jarri duten esfortzuagatik. Hoietako asko seguruenera dagoeneko festagiroan murgilduta egongo dira, ondo mereziak dituzten festak eta ea ondo pasatzen dituzten, ea disfrutatzen dituzten eta diren nolabait ere igandean egingo dugun ospakizunaren abiapuntu eta laguntzen diguten nolabait ere ospakizun hori handiagoa izaten. Datorren igandean urrats garrantzitsu bat ematea espero dugulako, hala nahi genukeelako eta hemendik igandera bitartean bereziki oraindik benetan autua egina ez duten hoiei begiratu nahi genieke. Batzuk esaten digute herri bat dagoela jokuan, herri bat aukeratu behar dela, guk autua aspaldi egina dugu, Euskal Herria da gure herria, eta badakigu autu hori egina duten askok dagoeneko bere babesa guretzat dela, Euskal Herria Bilduren aldeko bozka dela erabakita daukatela. Baina badaude oraindik jende bat, badago, hainbat jende, zalantza daukana. Nik bere buruari galdera bat egiteko eskatu nioke eta bere barrenean, berak sentitzen duenean eta pentsatzen duen horretan erantzuna bila dezala eskatuko nioke. Eta galdera oso sinplea da. Ea nahi duen Madrilen ordezkatuko duena izatea hemengo norbait, hemengo realitatea bizi duena, berarekin batera realitatea aztertzen duena eta berarekin batera soluzioak bilatuko dituena, edo nahi duen Madrilen hartzen diren erabakien mezulari huts bat. Eta seguru gaude barrenean begiratuta horren erantzuna aurkitzen badin badute askok Euskal Herria Bilduren aldeko autua egingo dutela. Nolabait ere doble balio duen, bikoitza balio duen botua delako. Aldaketarako, benetako aldaketarako aukerarik txikiena irekiko balitz, Euskal Herria Bildu guzti egingo litzateke. Eta beraz, inplikatu egingo litzateke, lehen Barzinarekin, Maiarekin edo Marotorekin egin genuen bezala, Peperen eta bere politiken alboratzeko egin beharreko lan horretan. Eta bigarrenik, hori iritsi bitartean, aukera hori iritsi bitartean, Euskal Herritarron interesak eta lehentasunak lehen mailan jarriko dituelako, eta Euskal Herria Bilduk Madrilen egin beharreko lanean hori izango duelako presente gauza guztien gainetik. Horregaitik boto bikoitzaren balioa, horregaitik barrua begira galdera egin ezkero seguru gaude askok, erantzuna Euskal Herria Bildu izango dutela. Mila esker, ondo pasa jaiak esan bezala, eta igandean bozkatarako tarte bat hartu, azkenean asko dugulako jokoan, eta Madrilen gauza asko erabakitzen direlako gure egunerokoa baldintzatzen dutenak.